Arratzaldeon, bai, Olatzek esatezun bezala, urte tardio denbora gehiago igual izango da, nun udalak ezatu zigun, ja zetorrena nolabaite bideratu frontoizarrakiko eta eremu horren nolabaiteko urteetan eukidun ataskori nolabaite desataskatzeko bide hori ja aurrera atera edo forma eman zaionian, frontoi berria non kokatuko denaren azterketa hau eskatu zigun, lehen esate genuen urte tardi ja pasada, ez? Baina Olatzek komentatzen zuen bezala, oain arte nolabaite ezin izan da publiko egin, planeamentuak edo APO berrian behin betiko onarpenak, hemen aurkeztuko dan eremu bat ez zuelako kontutan hartzen, planteamentu gisa, ez? Sarreratxo txiki bat ingo dut, aspaldi hontan ja despedida asko intzaizkio frontoiai, baina, herritar guztioi, oroitzapenak etortze zaizkigu burura, zemat denbora pasadeun frontoian, zemat parrein deun, zemat neharrin deun, eta, frontoian, pelotan asko ibiligea, baina pelotaz aparte, beste gauza asko inditugu, ez? Frontoian, funtzio edo frontoiak funtzio ondila eukidu herrian, eta noski, eta lehenik pilotarako, baina, herrirari beste gauza asko eman dizkio, ez? Elkargune izan da, jolasgune, topagune, eta, festa, dantza, eta danetarik izan du da, ez? Baina, iritsi zaio garai berrietara eta garapen urbanistiko berrietara egokitzeko garaia, eta, ja behin eremu edo herriko puntu gris honi nolabaite irtera eman zaionean, nolabaiteko analisi hau jartze zaigun mai gainean, frontoia non kokatu behar dan analisi hau. Esan gabe, ia historikoki frontoiek Euskal Herriko herri eta hirigintzan, herri zorkuntza horietan izan duten garrantzia, ez? Ia herri guztitan eta auzo guztitan topatuko genuke nolabaiteko adibide bat, nun frontoia estrategikoki kokatuta beti ze izan dudan, ez? Historikoki frontoiak noski estalik gabeak gehienak eta irudi hauei begira jarrita, ze irudi eharrak, ez? Frontoiak noski pilotaleku izan dira, baina beste zenbait irudi ere topa genitzake, nun frontoia, lehen esaten genuen bezala, frontoiaren funtzioak ez ziren bakarrik pilotarako, baizik eta, beste ekintza anitzetarako, ez? Frontoiak nolabait plaza bihurtzen ziren herrietan, ez? Adibideak 1000, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpora ere bai, eta egia da, azken urteetan, gero frontoiek beste irudi bat ere hartzen, frontoiak pilotaleku gehiago, itxura gehiago hartzen joan direla, herrietan, nolabaite pilotaren behar horre, beste kirolereikin bihurtu ditu nortan, ez? Frontoiik gabe gehatzen gehan momentu hontan, nolabaite, kezka, pilota eskola nun mantenduko da, eta pilota eskolak nola segi aurrera, ez? Orduan, bitarte Zaragoza Herri Eskolako eremu hau egokitu da, nolabaite eskolak bizirik jarraitu dezan, eta aurreta gazteak, eta nahi dunak pilotan egin dezan bitarte honetan, ez? Lanketaren, oan pasatuko gara nolabaite bi kokapenak aztertzera, eta kokapen edo bi eremuek ematen dutena aztertzera, baino aurretik eta prozesu hontan ere eginda edo mai gainean jarri zan Zaragoza herri eskolako pistaren edo pista bihurtu posible zen pista
nolabaite herriko frontoi bihurtzea, ez? Frontoi berri bat egin beharrean, zeba ez dugu Zaragoza eskolako, frontoia deitzen zaio, frontoi izaerarekin netzen jaio gure ustez eraikina, frontoi batek behar dituen ezaugarriak ez ditulako, ez? Baina mai gainean jarri zen, eraikin horren egokitzapena posible izango litzateken, frontoi edo eraikin berri batin beharrean, ekonomikoki edo herri mailan interesgarri egingo balitzake, frontoi berria nolabaite hor kokatzea, hori aztertu zen, baina, berehala konturatu ginen, eraikinak etzuela frontoi izaera, eta ia guzt bere osotasunean, eraikin berri batin bertzela, ez? Eraikinak ez du alturarik, frontisak ez du balio, eskerparetak ez du balio, armailak sortu beharko liake, fatxadak eraikina altuago izan behar bada, fatxada berriak inberdia, orduan oso koste altu hartzen zuen, eta ia frontoi berri bat egiteaina kosta zitekeen, orduan, udalak hartu duen erabakia, momentuz eta pilota eskola mantentze aldera, minimamente frontoia egokitzea izan da. Oain aztertuko ditugun bi eremuetan, beti ere 36 metroko frontoietaz arituko gara, 36 metroko frontoi motzaz edo eskupilotako frontoi tamainaz arituko gea. Bi eremuetan txertatuko ditugun frontoiak berdinak dira tamainaz, eta frontoi motx baten dimentsioak 36 metro, eskuzko frontoi baten dimentsioak ekuko bikasutan dituzte. Orduan, aurkezpenean edo aurkezpen paperean esaten zen bezala, Orioko frontoi berria non kokatu nahi da, ez? Herriak oan hausnartu eta pentsatu behar duena, frontoi berria non kokatzea nahi dugun, eta non kokatze hortan, analizi nolabaite arkitektonikoaz gain, analizi urbanistikoa, soziala eta ekonomikoa egin beharra dago. Urbanistikoki, eraikin berri hori, frontoi berri hori nun txertatuko litzateke herri eraketa hortan hobeto, ez? Sozialki, ze funtzio bete behar du frontoiak, ez? Ze frontoi eredu nahi dugu, ez? Eta ekonomikoki noski, aztertu beharko da, bai kasu batean edo bestean, obrak eta eraikuntzak ze kosta dezaken, ez? Olatzek komentatzezun bezala, ja 2007ko planeamentuak jasota zeukan, edo apo zaharrak, hiri antolamenturako plan orokorrak, azken 20 urteetan ja jasota eukidu, nolabaiteko abarumendiko eremua, frontoia egiteko lurzeru edo aukera bakartzat eukidu. Baina, aste gutxi barru, nolabait onartuko den apo berriak, bigarren aukera bat jartzen du mai gainean. Palota eremua. Aurkezpen hau ez da posible, ozin izan du da posible lehenago egin, tramite planeamentuen desarrolloak mantxo guten direlako eta gauzak bere denbora behar dutelako. Beraz, oain, herriari eta herritarrari nolabaite bi aukerak edo bi eremu hauek jartzen zaizkio mai gainean, ez? Eta bi kasutan ere, betire, analizi urbanistikoa, soziala eta ekonomika egin beharko da, frontoia abaromendi eremuan kokatu nahi dan, edo palota eremuan kokatu nahi dan. Bietako batekin hasiko gera, eta frontoia palota eremuan kokatzearen ideiarekin, edo ideiaren nondik noakoak esplikatuko ditugu, eta kokapenarekin hasiko gea, Kosta Tailer eraikina, jarraian leudeuken gutxi gora berako 2600 metro karratuak edo nolabaite apo berriak kalifikatu dituenak frontoi berriaren kokaleku posible gisa. Palotak eremua esaten degunean, palotak izaten jarraituko du,
eta nolabaite Kosta Tailerren frentean sortzen den eremu, eta orain ikusiko dugun eremu txiki bat izango da, esaten dugun eremu hori. Bi kasutan, eta azterketa honek, dokumentu honen helburua izan behar da, irudi batzuk ikusiko ditugu, arkitektura bat, estetika bat, diseinu bat ikusiko dugu, baina agian aurregoko galdera da, benetan herriak ze behar duen, urbanistikoki, funtzionalki, sozialki, hor sortze zaizkigu galderak, frontoiaren kokapenaren inguruan, baina frontoi ereduaren inguruan, frontoiak ze funtzio bete behar duen, funtzio horiek betetzeko kokapenak garrantzi izango du, eta urbanistikoki frontoia nun txertatzen den, bi eremu dauzkagu hemen mai gainean, eta nolabaite, palota eremu honetan, frontoia bera herrigunean kokatuko litzateke, eta nolabaite, Kosta Tailer eraikinaren jarraian, trama urbanoaren amaiera bat sortuko litzateke. Gaur egun, ikusten dugu nola amaitzen den, eraikuntzak amaitzen dira, eta palotak hasten dira, eta nolabaiteko urbanistikoki, edo zentzu urbanistikoan hitz egin da, amaiera dana da. Baina, egia esan, txertaketa urbanistiko honek nolabaite partzela berria sortzen du herriko tramaren erremate urbano gisa. Erribera kalearen jarraipena sortuz eta errepide hori nolabaite Arrantzale kaleko edo Bikamilotako rotondarekin lotuaz, palota eremua deitzen diun eremua, hauxe izango litzateke, ez? Kosta Tailer alboan sortzen den eremu hori, eta nolabaite, esan dugun bezala, Erribera kalearen jarraipenak, eta horren nolabaiteko perpendikularrak, Arrantzale kaleko edo Bikamilotako rotondara lotu arteko eremu hau. Frontoiaren txertaketa, naturala izan da partzela honetan, eremu honetan, naturala esaten degunean, nolabaite ipar-mendebaldeko, ipar-mendebaldeari bizkar emanez, frontoiaren dimentsioak hauek izango lirateke, eta nolabaite, Kosta Tailer eraikinen artean eta frontoi berriaren artean, nolabaiteko elkarrizketa bat sortuko litzateke, eta, eremua nolabaite errematatuz, plaza berri bat sortzen zaigu, ez? Beraz, plaza honen inguruan nolabaite frontoia eta Kosta Tailer eraikina, elkarrizketan hasiko lirateke, ez? Frontoia plazara, frontoia noski kirol eremu izanik, eta pilota leku izanik, ez talia izan, eta eremu honetan nolabaite frontoi irekiaren kontzeptua ibili dugu, orain pasatzen joango naizen diapositibetan ikusiko dugu nola joaten den ideia garatzen, baina frontoiaren eta plazaren nolabaiteko elkarrizketa hori sortu nahi delako. Aurkezpenaren aurreko diapositiban batean nolabaite esaten zen, historian frontoiak herrietan ze izan diren, eta adibide batzuk aurkeztu dira, nun frontoiak guztiz irikiak ziren, ez? Da zenbaitetan frontoia plaza bihurtzen zen, edo frontoia funtzio desberdinak zituen. Hemen, frontoia izango da noski, eta alboan plaza eder bat izan dezake, eta plazaren eta frontoiaren arteko lotura hori, zenbate arteko irikia edo itxia, nolabaite aurrerago hortaz hitzein beharko litzateke, baina ireki kontzeptu hori nolabaite eremu honen frontoiaren inguruan, ez? Eremu honetan frontoiaren ideia lantzen ari ginen enean,
Orioko kulturaren plan estrategikoak eta Orioko nolabaite udalak Orioko kultur talde eta kultur arlo desberdinak lotze aldera, buruan edo eskuartean dabilki, nolabaite orain arte hain ez dakit gutxietxia edo misteriotxua bintzat izan den Kosta Tailer eraikin horren errehabilitazioa ere eskuartean dabilki ez. Herriko kultur talde desberdinak nolabaite lotuko dituen eta elkartuko dituen eraikin referente bihurtu nahi du, kulturaren eraikin referente, eta honela nolabaite eremu honetan bi ideia nazten dira, alde batetik frontoiaren txertatze hori eremuan, eta paraleloan udala kultur azterketa hori egiten ari denean, eta nolabaite kultur arlo guzti hori Kosta Tailer eraikinaren inguruan zentralizatu eta garatu nahi duen honetan, nolabaite esango genuke ideiari indarre ematen diola, eta nolabaite eremuan bi arlo juntatzen direla, eta nolabaite frontoiaren ideiari kulturak ere nolabaite indarre ematen dio, eta plazari nolabaite plazak frontoia, kirola eta kultura uztartuko lituzke, ez? Frontoia plazara ireki, kultura plazara ireki, eta nolabaite hemen esaten genuen plaza ireki edo frontoi ireki hori kontzeptu hori, funtzio desberdinetarako, ekintza desberdinetarako, ekitaldi desberdinetarako, eta bar. Orduan, Kosta Tailerraren eraikinaren alboan, hemen Parota eremu honetan, Erribera kalearen jarraipenak eta kalearen jarraipenak Arrantzale kaleko rotondara elkartze honek eremua sortzen du, eta nolabaite partzela berri hau herriko trama urbanoaren amaiera gisa ulertzen da. Herria nolabaite iparraldera errematatzeko era bat, ez? Frontoiaren txertaketa naturalak partzelan, bere dimentsioek nolabaite albidatzen dute, frontoia plaza berri hortala irikitzea, eta bi eraikinen arteko, alegia frontoi berriaren arteko, eta Kosta Tailer eraikinaren arteko nolabaiteko elkarrizketa eta jolas hori sortu, ez? Frontoiak estalia izan beharko du, noski, eta kulturaren inguruan udala garatzen ari den analisi horretan, eta areto berri baten beharra sentitze horretan ere, nolabaite Kosta Tailer eraikinaren eraberritzea etorriko litzateke. Kulturgune berri eta herriko kultur talde eta ekintzaile guztiak nolabaite lotuko lituzken kulturaren zentru edo tenplua bihurtuz, ez? Eta, Kosta Tailerraren eraberritzea noski, kanpokaldetik, barrukaldetik, eta Kosta Tailerraren handitzea nolabaite, areto berri hori sortuz, ez? Programa, esan nahi dut, hemen eremu honetan sortzen den frontoia, nolabaite, edo eremuak ematen du frontoi berria sortzeko aukera, frontoia plazarekin elkarrizketan egongo litzateke, eta erabilera anitzetarako izan daiteken frontoia edo espazio izango litzateke, pilotak lehentasuna izan beharko luke noski, baina, kirol eta kultur ekitaldiak ospatzeko gune berri bat sortu daiteke. Plaza berria herriko trama urbanoaren amaiera gisa, eta plaza honen bueltan nolabaite kirola eta kultura uztartu daitezke, lotu daitezke, eta plaza berri honek nolabaite herriari beste arnazgune bat sortu diezaioke pilotaren eta kulturaren lotura horrekin, ez? Eta Kosta Tailer eraikinaren eraberritzea,
bai kanpokaldetik, bai barrukaldetik, eta nolabaite herrian ikusten den areto estali berri eta erosoago batekin. Frontoia noski pilotarako izango da eta kirolarako izango da, pilotan egiten jarraitu behar dugu, baina frontoia kulturarako edo frontoia beste ekitaldi mota batzutarako ere baliogarri izan dadila. Planoak nolabaite ideia esplikatzeko, eremua ikusi dugu Herribera kaleren jarraipena eta bide horrek bikamilotako rotondarekin egingo lukeen elkargune hortan sortzen dela eremu berria, eta eremu berri hortan frontoia txertatzen dugu, ipar-mendebaldeari bizkar emanez, eta haize eta euriei nolabaite bizkar emanez, ez? Eta txertaketa horrek nolabaite plaza berria sortzen du hemen, eta plaza berri honen bueltan nolabaite kultura eta kirola, kasu honetan pilota, elkartuko dira. Kosta tailer eraikina egun onaino izango litzake, eta plano hauetan nolabaitek kosta tailerraren handitzea eta areto berria ere marraztuta leudeke. Kosta tailer eraikina bi solairu ditu, beko solairua, goiko solairua, eraikina bere osotasunean eraberritu beharko litzateke, nolabaite herriko kultur talde guztien edo gehienen zentru izango bada, ez? Plano gehiago, teilatuetako estalkietako planoa, eta, plaza horren azpian nolabaite soto edo sotoano garaje batzuk sortu daitezke, beti ere, guztionek bidera agarritasunik baldin badu, eta nolabaite garajeak egite hori udalarentzat eta herriarentzat interesgarria baldin bada. Eta guztionekin eremuak eman digun ideia eta indar guzti horrekin, nolabaite ideia estetiko batzuk edo konposizio estetiko batzuk sortu ditugu, ez? Eremu honen nolabaiteko tituloa frontoia plaza irekia kultura, eta nolabaite lekuak eta historiak ere eman digu, olako irudiak nolabaite burura ekarriz, hemen frontoi bat eta kosta tailer eraikinaren irudikatzea, ez dut esango erresa, baina, polita intzaigu, garai bateko nolabaiteko arrantzaleen sareak burura ekarrita, eta nolabaite guzti hori arkitektura testil bat nolabaite gaur egungo eraikin berrietara edo eraberrituetara eramango bagenuke, nolabaite metafora edo ideia polit bat sortu daiteke, baina, irudi batzuk erakutziko dira, estetika bat erakutziko da, baina hauek ez dira proiektu amaitu batzuk, herritarrak, guztionek balio behar du, nolabaite herritarrak lehen egin ditugun galdera horiek erantzutera, eta irudiak nolabaite balio behar dute laguntzeko, herritarrak kokatzeko, eta herritarra imaginatzeko palota eremuan edo abaromendien eremuan frontoi bat eta hitz egiten ari ganenean, gutxi gora bera, volumetrikoki, estetikoki eta kompositiboki segeratu daiteken, ez? Baina irudi hauek ez dute esan nahi gero frontoia aurrelako izango litzakenik. Hauek lagungarri izan behar dute, nolabaite lehen hasieran egin ditugun frontoia non kokatze hori, edo frontoi eredu hori, edo frontoiaren funtzio hori, zein izan behar den erabakitzen, ez? Kasu honetan, plazatik nolabaite armailak beruntza jetxi daitezke, gehien bat ere frontoiaren handitasun hori nolabaite txikitzeko, ez? Impacto frontoiak berez dira eraikin volumetriko handiak eta nolabaite hori txikitzeko, beruntza jeiste hau, lehen esaten genuen frontoi irekiaren kontzeptua esaten genunean, gero honek ere zer hitzegina emango du, baina
azkenean espazio honek balio dezala noski pilotarako, baina zenbait momentutan kulturarekin edo beste zenbait ekitaldik kanpoan edo barruan egiteko aukera hori eman dezala, ez? Hauek sortu ditugun irudiak, palota aldetik behiratuko bagenuke, hau nolabait eskerparete izango litzake, frontizan egongo litzake, eta kosta tailerra eraikina eraberrituko baldin bada, nolabait guztiak hartu dezake itxura bera edo konposizio bera, ez? Eta hau nolabait izan daiteke Arrantzale kaleko edo Bikamilotako rotondatik begiratuta frontoia izango litzake hau, eta hau kosta tailer eraikin eraberritua eta areto berria, ez? Erreferentziak, eremu honetan esan deguna da, hasierako ideia nolabaite frontoi irekien ideia hori izan dela, hasierako abia puntu behintzat, baina, adibide asko daude, frontoiak irekiagoak, itxiagoak, adibideak pila bat, frontoien, baina guztionek nolabait eraman behar gaitu, frontoien funtzioa eta ze frontoi mota edo eredu nahi degun hausnartzera, ez? Adibideak asko, ez? Eta estimazio ekonomikoa. Lehen esan dugu, nolabaite eremu hau 2.600 metro karratuko eremua dela, eta 2.600 metroietan nolabaite 1.000 metro eraikina edo frontoiak izango lituzke, eta beste 1.600 metro izango lirake aurreko plazak gutxi gora bera okupatzen duena. Estimazioak esaten du, obra koste frontoia eta plaza berri hori egiteak 3.200.000 euro kosta daitekela, eta honi erantzi behar zaio, behin apoak behin betiko jasotzen duenean, eremu hori kalifikazio hau ematen dionean, eta nolabaite frontoia egiteko aukera sortzen denean, udala lur jabe horiekin nolabaite negoziaketan hasi beharko da, lurraren kostea gehitu beharko litzaioke koste honi. 3.200.000 edo 300.000 koste horri, nolabaite lurra erostea kostatzen dena gehitu beharko litzaioke. Garajeak egingo balira sotoan, egingo dira baldin eta bideragarri baldin badia, eta ekonomikoki behintzat sama bihurtzen ez badira edo kostea bihurtzen ez badira, ez? Orduan, garajeak egingo dira baldin eta kosterik suposatzen ez badute, ez? Eta guzti horri, horiek izango liake frontoiaren eta urbanizazioaren sortzen den plaza berri horren kosteak, baina guzti horri kulturarloan kostatailerra nolabite kanpokaldetik, barrukaldetik eraberritu nahi baldin bada, eta are gehiago, areto berri egin nahi baldin bada, ia beste 3 milioi beharko dira, ez? Hori palota eremuak ematen duena. Esan dugu, historikoki edo 2007tik, oan beste eremura pasako gara, Abaromendi eremura edo Zarago eta Alboan sortzen den eremu hortara. Historikoki, Apozaharrak ja jasotzen zuen partzela hau, edo eremu hau, frontoia egiteko posible bezala, ez? Edo frontoia hemen bakarrik egin ziteken Apozaharraren arabera. Eremu hau litzateke, Zarago eta Eskola, Alboan ditugun etxe berriak, eremua kasu honetan haundiagoa dela, 4.200 metroko eremua da. Hemen geratzen den nolabaiteko berdegune hau, 4.000 metrotik gorako eremua litzateke. Eta kasu honetan ere, ja uste dut behin baino gehiotan esan detela, analizia ere izan behar du urbanistikoa, funtzionala eta soziala, ez? Frontoia hor jartzeak ze emango dio herriari, frontoia urbanistikoki, eremu bat nolabaite garatuko da, non frontoia ikur bihurtuko da, ez? Funtzionalki, herritik urruntxeago dago,
eta baina mugikortasun aldetik, bai errepide sarean edo bidegorri sarean, ondo txertatuta legoke ez. Eta, gune honen nolabaiteko indargunea izango da, kirol eremu berri bat sortzea, ez? Sozialki, nolabait herriari, kirol eremu, oain esplikatuko dugu, nolabaite kirol eremu berri bat emango lioke, ez? Txertaketa urbanistikoan aldaketatxo txiki badator, lehen jasotako planea apo zaharretik izango dugu, oraingo apora. Hau lehen, hau izango litzake frontoiaren txertaketa, hauek dira, nolabait esateko Zukia taberna eta frentean dituzten etxeak, eta frontoiaren kokapena horrela zen, eta gure ustez, eta analiziak eraman gaitu nolabaite eraikin hori giratzera, nolabaite mendialdera gehiago botatzera, eta Zaragoza eskolarekin paralelo jarriaz edo, nolabaite eskolaren sarrerari garrantzia eman eta hemen sortzen den kirol eremu horri nolabaiteko garrantzia edo handitasun gehiago ematea bilatu da, ez? Eremu honek herriari kirolerako gune berri bat emango lioke. Orientazioak aztertuta, zirkulazioak aztertuta, eta frontoiaren txertaketa honek nolabaite egun Zarauetan dauden kirol eremu hoiei edo pista hoiei, pista hoiek nolabaite osatuko lirateke, hemen sortuko eremu berrian sortuko diren pista berriekin, ez? Frontoiaz gain beraz, eraikinak, kasu honetan, eraikin hau frontoia bera tamaina berdinekoa da, 36 metrokoa da, baino eraikin hau, nolabaite padel pistaren bat eta taberna bat jasotzeko ere arrastua dago, ez? Eraikina bera handiago izango litzake, frontoi berdina izan arren, eraikinak kirol zentzu hartzen duenez, edo kirol eraikin bezala ikusten denez, frontoia pilotalekuaz aparte, padel pista, taberna eta noski aldagelak izango lituzke, ez? Eremua, Zaragoza eskolaren eta aurrean dituen pista horien alboan kokatzen da. Aldunditik nolabaite badago hor babestu beharreko igelen eremu bat, eta proiektuak hor garatuko bada, aldundiaren babes hori errespetatu beharko du, eta eraikina eta kirolgunea, alegia, eremu honen espazio hori sortzea litzateke. Noski frontoi berria era honetan txertatuaz, eta aurrean sortzen den, eta lehendik dauden kirol instalazioiek handituz. Esan dugu eraikinak frontoiaz aparte, padel pista, taberna, eta sotoan aldagelak izango lituzke. Eta sortzen den kirol eremu berri horretan, futbol zelai txiki bat, eta beste zenbait pista sortzen dira, ez? Gero aurreago diapositiba batean esplikatzen direnak. Baina, kasu honetan, frontoiaren ideia, pilota leku itxi bat izatea litzateke, herri askotan ja ikusten dira olako pilota lekuak, baina nolabaite bien arteko ideia desberdintasun bat sortze aldera, bestean frontoi ireki kontzeptua, palotan frontoi ireki kontzeptu ibili dugu, eta hemen pilota leku itxi edo eraikin itxiaren kontzeptua ibiltzen dugu, ez? Frontoia, frontoia guztiz itxia izango da, armailak eta aldagelak izango ditu, eta lehen esaten genuen bezala, padel pista eta taberna ere eraikinaren parte izango dira, ez? Eta eremuak indar hori hartzen duelako, nolabaite pilotaleku berri hori, kanpoko frontoi txiki ez osatuko litzake, 60 metroko atletismo zuzengune bat egiteko ere aukera izango litzake, eremuak ez du gehiotarako ematen,
kalestenia gaur egun modan dauden indarra egiteko makinak ere kokatzeko eremu bat egon daiteke, umentzako futbol zelai txiki bat sortu daiteke, eta, ideia beraz, nolabait kirol eremu osatuago bat egun dauden, Zaragoetan dauden pisten alboan, kirol eremu pista, kirol eremu osatuago bat sortzea izango litzateke. Orduan, Zaragoeta herri eskola, egun dagoen pista edo frontoi estalia, futbolerako pista, eta hau izango litzake nolabaite, Abaromendi eremua, igelen putzua respetatu, eta nolabaite frontoiaren kokapena mendiaren kontra, eta frontoia giratze honek, edo ekialdera giratze honek usten dugu, nolabaite kirol eremua unditzera eramaten gaitula, eta eremuak zentzu horretan aurreko apogarekiko nolabaite irabaz dezakela, ez? Hauek izango liake frontoiko planoak, padel pista, taberna, eta aurreko eremua sortzen diran atletismoko 60 metroko pista, frontoi txiki estaligabeak, futbol pista eta kalesteniako eremua. Eraikinak, kasu honetan ere, frontoira, gero esango dedan bezala, frontoira jetxik egingo ginateke, eta sotoan edo erdi sotoan, nolabaite aldagelak eta egongo lirateke, ez? Eta eremu honen ideia beraz, frontoia kirolerako eraikin itxia izatea litzateke, pilotaleku itxi bat nolabaite sortzea, ez? Proiektu honen helburua, eraikin itxi berezi bat sortzea izango litzake, ez? Honelako, tamaina honetako eraikinek, frontoiak, eraikina handiak izaten dira, eta erakargarriak egiten, kosta egiten da, ez? Baditugu adibideak non, plako eraikina handiekin arkitektura erakargarria egitea, zaila gertatzen denez. Orduan, hemen irudikatu dena da, nolabait erakargarri egite aldera, eraikina gradak beruntza kota ontatik nolabaite frontoia berantza jetxiko litzateke, lehen esaten genuen bezala, nolabaite impacto visual hori edo txikitze aldera, eta gero, kaja gogorro eta volumen nolabaite monolitiko rotundo bat ez izate aldera, olako joku planoekin joku bat sortu da, impactu hori nolabaite gutxitze aldera, ez? Eta eremu honetan noski frontoia eraikin edo ikur bidurtuko da, baina indarra edo nolabaiteko garrantzia hartzen dute ere, frontoia aurrean nolabaite kirol eremu hau osatze honek, ez? Sortu diren irudiak, hau Zaragoeta barnetik ikusita, nolabaite irudikatuko litzakena, frontoia barrukaldetik, eta frontoia aurrean sortuko lirateken espazioak, ez? Lehen esan dugun bezala, frontoia edo pilotalekua eraikin bezala, eraikin volumetriko handiak bihurtzen dira, eta hori erakargarri eta interesgarri eta arkitektonikoki polite egiten, askotan ez da errexi izaten, ez? Baina, hemen erreferentzi batzuk jarri ditugu, pixkat jendeak ere nolabaite horri buelta bat eman diezaion, zer den frontoi bat egitea, eta, ze volumetria eta ze tamaina hartzen duen, ez? Eta, era guztietako erreferentziak. Eta estimazio ekonomikora pasata, nolabaite, esan dugu lehen, eremu hau handiagoa dela, azaleraz handiagoa da, eta eraikina berak frontoia pilotalekuaz aparte, padela, taberna eta jaso behar baditu, lehen esan dugu eraikina 1000 metro ingurukoa izan daitekela, kasu honetan 1200 metro karratuko estimazio eginda. Eta urbanizazioa ere, lehen 1600 metro urbanizazioa zeuden, hemen 2800 metro urbanizatu beharko lierake.
eta guzti horri nolabait kanpo eremuko ekipamentu horiek gehitu beharko litzaizkioke, ez? 5 milioi tarditik gora garamatza, ez? Eremu handiagoa da, eta kosteak ere, kasu honetan frontoiarekiko handiagoak dira, ez? Urdurinean, baina bukatzen nahi naiz, baina bukaera bezala nolabaite, laburpentxo bat itea gustatuko litzaidake, lanketaren helburua nolabaite zein den esate aldera, ez? Guk lanketa hau egin dugun momentutik, bi eremuek dute grazia, bi eremuek dute indarra, eta bi eremuek dute nolabaiteko potentzia, ez? Ideia desberdinak garatu dira, eta ideia horiek nolabaite ia eremuak berak sortu ditu, ez? Gu lanketa hau egiten ari ginean, ez ginen ni pertsonalki ez nintzen kulturaren, herriko kultur egoeraren oso jakitun, eta palota eremuan frontoia txertatzeak, eta nolabaite kulturaren garapen horrek ere, ideia barkatu naturalki sortu du, ez? Guk jantzi egin deu, guk ideia hori jantzi egin deu, nolabaite herritarra irudikatzeko, hor ze atmosfera eta ze espazio eta ze eremu sortu daiteken, ez? Eta abar omendin ere berdin, ez? Ideia da nolabaiteko kirol eremu potente edo fuerte bat sortzea, eta egun dauden, Zaragoetan jaba dauden ekipamentu horiei, beste guzti hori gehituko bagenioke, nolabaite kirol eremu potente bat bihurtuko litzateke, ez? Orduan, eremu bakoitzak dauka bere indargunea eta dauka bere, lehen esaten genuen bezala, bere grazia, ez? Hemen aurkeztu diran imaginak, eta paneletan eta dosierretan ikusiko dituzuen imaginak, ez dira proiektu bukatuak, uste eta aurkezpenean ere nolabite proiektu hitza erabili dela, eta hau lanketa honen helburua nolabaite herritarra eta udala kokapenaren inguruan hausnartzen jartzea da, eta galdera, lehendabiziko galdera horrek nolabaite gero beste galdera batzuk sortzen dizkigu, ez? Ze frontoi mota, ze frontoi eredu, frontoia zertako nahi deun, eta frontoi horrek ze funtzio bete behar ditu herrian, ez? Noski frontoia pelotarako izango dela, baina, soilik pilotarako izango den edo beste funtzio asko bete beharko dituen ere nolabaite aztertu behar da, ez? Ez dakat asko segillo esateko. Eta, ez dakit ulertu dan, edo garbi geratu dan, edo pixkat analiziaren helburua garbi geratu dan zein dan, ez? Helburu nagusia frontoia non, baino frontoia nolakoa eta frontoia zertarako, ez? Lanketaren eta baina aurkezten diren imagin hauen helburua hori da bakarrik. Politagoa edo itxusiagoa, oain igual ez da garrantzitsua estetikaz hitzeingo da, herriak hitzeingo du aurrerago estetikaz, baina oain hori garrantzitsua da, urbanistikoki, sozialki, funtzionalki, herriak ze behar duen, hori ondo aztertu behar da, eta noski ekonomikoki ere aztertu behar da, batek eta besteak zer suposatzen duen, ez? Baina, lanketak hortarako balio behar du. Badakit errezena irudiak begiratzea dela, eta danoi gustatzen zaizkigu irudiak nolabaite baloratzea, eta irudiei nolabaiteko puntuazio bat ematea, baina helburua ez da irudiei puntuazio ematea, baizik eta nolabaite beste egin ditugun galdera horiei erantzuna bilatzea, ez?